Mateo Gunze, hemen umeekin, esku pilotako umeekin da, bizkat hemen irakasleo zaindari bezala, gaur. Bai, alaxe da. Zerta zabetzate bain, ez dakit? Bueno, hemen elkartu da ez. Gazteleko pelotari guztiekin, pixkat egun bereziat inez. Denok alkarrekin argazkiak atatzeko ez. Intentzioa, handaiko zazpi frontoietan ibiltzea zan, baina egualdeak ez duk eskola ondo. Eta orduan denak hemen elkartu dira pixkat. Tokin gabe gatua, baina pixkat unekin jolasean. Kaixo, Ander Dieguez, zu zesta puntan jokatzen, zenbat denbora damakizu jokatzen? Lehen urtetik. Lehen urtetikan? Bai. Eta guztua? Bai. Zenbat jokatzen duzue, partiduk eta zenbat jokatzen duzue? Asko? Asko, zenbat? Larumatero eta horrela? Ez. Ez hilabetean behin da. Hilabetean behin, eta entrenatzea eta zenbat etortzizate? Astean bialdiz. Bai. Astean bi aldiz, eta... Kaixo, Igor Lizasoain da kompainia, hemen zesta puntalarik. Zu, zesta puntako jokalaria eta Gaztelekun umeekin da pixkat maisu bezala itzizana. Bai, tokatzen zait Gaztelekun zesta puntako saila ematea. Eta gaur, egin duguna bi partio jolaztu, bat nagusien kategorian, eta beste bat txikien kategorian. Hau da pixkat zaindu baritugunak eta behaldia Gazteluko arrobia, eta pixkaneka partidu jolaztu eta afizia esatzen dugu. Arazo izaten da, ez? Eskuz erruz etortzen dela jendea, baina beste modalidadetan zailago, ez? Bai, erraminta beti pixka zailagoa, eskua oso erresa da, pelotak, bi pelotekin pelotak lortzea oso erresa da, baina festan behar dituzu erraminta gehiago, bai festak, askoa, pelotak, frontoia ere handigoa izatak du, orduan, beti gozan berezikoa izatekoan, zailagoa da ume txikia erakartzea. Pixkanak egiten egiten da, ematen du bere fruitua ematen nahi dela. Eta zemoz gutila, zemoz moldatzen dira? Oso, hauek bi urteatak izuden, duren urte bat, baina pixkan martxa hartu du, eta pixkanak partio jolazten aztegian. Izenak eta? Hau da Julen Barrios, eta urte eta Mati Bukin. Ander Merez, Liero, bakatu. Bien Morata, eta ondoni egizena, Ondoni García. Eta baita ere daukagu beste bat, Kepa gaur ezin duela etorri, baina baita ere gurekin ibiltzen da. Horren, deialdi erikia dago nahi dunak, kontoia gertatu da hemen nengoa jakutzak. Jolasteko eta... Erraminta jarriko dezuela eta poliki, Erramintak Gazteleko tunpa jartzen du hasiera batean, baiek afizio hartzeko, eta, japen gustatzen zarien nien, japen egin esku dago bere propilloa erostea. Helduen salian edo gaur egun zenbat pelotari muitzizate hemen? Nagusien kategorian nengoia 12-14 bat, eta jolazten dugu txapelketak egin bat zen Gipuzkoa, Euskal Herriko txapelketa eta Espainiako txapelketa. Eta gero, alebin kategorian dukut dugu 5 pelotari egut. Eta, esma da pixkanaka, gero ez da gehiago sartzen dugun. Ezkera esko da, Igor. Kaixo, Andoni Alvarez, Gaztelekuko arduradunetako bat. Gaurkoa, pelotaren eguna edo deitu diozue, ze asmo zeneukaten gaurko eguna egin? Gaurko eguna zen pixka bat pelotako ekintza egiten ditugu, batez ere arrate frontoian eta ikastolan, eta nahiko deku itxiak dira. Eta orduan, nahi genuen zen gaur pixka bat kadera ate da arratetikan pelotariak eta pelota partidak, handoainek 7 frontoi bat baititu, askotan naztu itegea, baina handoainek baitu Bazkardoko frontoia, Goiburukoa, Sorabilakoa, Ikastolakoa,
plazan bi kontxeku pila eta frontoi handia eta arrate. Hor, gure asmoa zen, eguardiko 12an frontoi guztietan bate aldi berian jokatzea, Andoainen jokatzen diren 3 jokamoldetan. 3 jokamoldetan. Zestaz, eskuz eta padaz. Gertzen da, eguraldi txarra zadata, bertamen anuntzi berrezen dugu eta arraten jokatu ditugu 3 partidutan egin ditugu erakusaldi txiki batzuk dugu. Eta asmoa izan, pixka bat, normalian frontoi itxietan egiten duna, kalera ateatzea, jendeak ikusi ezan Andoainen benetako ze indar daukan pelotak. Eta gaurko erakustaldiak ere ikusi da, ez? Harrobila badagoela, ez? Bai, harrobila badago, zalantzarik gabe. Egon daitezke pelotari hobeagoak edo txarragoak, baina kopuru aldetik urtea damakizkigu 100 gora pelotari izaten eta oso datu garrantzitsua da esan nuke Andoain mailan 100 pelotaretik gora eukitzen. Bueno, baskarri asko.